materialen ezautza eta hori, asko laundu jate, lehengo helduk esan zen, ozarrak, hemen ingurukoak, dena da misterio bat azkenean, ez? Bai kolak, bai eurrak, bai ze tratamentuk, ilargik, gora, behera, azkenen diek gauz pila bat, da horiek praktikan ikasi dizkiet, ez? Bizialdiat, pixkat, eskulana sartzen dalako ehunean ez diat esango, baina ehuneko oso portzentaia handi batean. Da produktu naturalakin nabil lanean, da orduan, resultado horiek, gaur egunen zehaztasuk geozta handiko eskatzen die, bai estudio grabazioetan, da orduan, jendeak pixkat lehen ere perkusio alde batea pixkat ezan instrumentoa laguntzaile bezala, eta guen askotan da protagonista ere bai, da orduan, horrek salbatzen di pixkat industriako produktu horrek. Tamalgarriadek ez egotea beste zenbait, bai Europan da Espainian ere bazeudek, zenbait lekutan, nola esango luke, zentro bat, folklore eskola bat, esan dezaun, edo hainbat euskal folklore eta euskal kultura eta arteen zentro bat, laneako izango litzeken zentro bat, disiplina guztiako gehienak sartuko litzeken zentro bat, eta han tailer bat, 2 edo 5 tailer. Zertako? Instrumentoak egiten ikasi nahi duna, beda, instrumentoak hola egiten dituk. Azkenen herri bat egiten dik hizkuntz batek, herri bat egiten dik giza ohituerak, eta hor sartuko nuke musika, artea, bere ikuspegi orokorra, dikotena nik uste kateatuta daula, nik askotan izan duet, oso kuriosoa da, baina, adibidez, fandango bat, xume bat gu jotzen daunen, edo Tudelako gaiteroak edo Iruñekoak edo ez dakizenek, edo Bilboko batek antzematu egiten dio estiloan beste musikaltasun bat daula. Askotan izan du, igualdek euskeraren musikaltasun hori, ez dikita bat falta da. Ni zeiten dut orkesta bat ekarri, Jesu Kriston obra ekartzen di, da obra hori zer dan ere ez bali merakit. Lehen basatzek eziketan. Eta gero zeok dagoena, bizkata igual agin inberko likek, etxekin nola esan, nola esaten den hori, analisis bat edo eskutan zer daukeon eta noan jun nahi deun. Baina hori jasan bezala hemen dena improvisazioak. Osan badola produzio oso handi bat, oso potentziala handikoa, jendea txekiat, historian gatiken edo igual izan de kultur transmisioi bakoitza bere arloan kriston esfortzak inditebla, eta badituk historiai talde, dultzaina talde, tantza taldeek, arte garaikide taldeek, pintura taldeek badituk, musika taldeek badituk, rockero badituk, jasean da bizten nahi badituk, orkestatan da bizten, ostras, lan bat batek indik, ez? Hoi dena aurrera teatzen, agian falta denadak, pixkat hori lotuko duen katea edo hori elkar sare bat nola antolatu, pixkat lehen komentatzea egena, sare bat nola antolatu, talde horiek dena juntatu eta pixkat bata besten ezautza izate hori, ez? Baina ekipoa sortu eraziz, adibidez, Leiberri montatu dute industriarentzako. Karo, industria kultural bat bazegoek, nun? Industria kulturalak igual behar du zerbait beste Leiberri bat, edo Leiberri ondon beste leku bat, etxekiat.